Bueno, kaixo, lehenengo ariketa honetan posizio relatibo kalkulatuko dugu, bai, bi zuzen hauen artean, eta honetarako, ikusi dugu modu askotara egin daitekela, bai. Konparatu daikeguz norabide vektoreak, konparatu daikeguz vektore normalak, konparatu daikeguz maldak, bai. Kasu honetan, bi ekuazio daukaguz, lehenengoa parametrikoetan, hemen daukagu zein den formula orokorra, orduan hemen ikusten dugu norabide vektorea topetan dugula, bai? Eta bestea implizituetan, A eta B dira vektore normalak, bai? Orduan, honetan ikusten dugu vektore normala eta honetan ikusten dugu norabide vektorea, bai? Orduan, ahaleginduko gara bietan vektore berdina konparatzea, bai? Orduan, modu desberdinetara egin daiteke, bai? Lehenengo honetan egingo duguna izango da ekuazio parametriko hau bihurtu implizituetan eta orduan erabiliko dugu koefizienteak konparatzeko bi zuzenak, bai? Orduan, lehenengo, R zuzena parametrikoetan dagona, pasatuko dugu implizituetara. Vale. Orduan, honetarako, lehenengo parametrikoa jarraituetara pasatuko dugu, horrela errepasatzen dugu danak, jarraituetara, vale? Eta jarraitua bakandu egiten dugu T parametroa, bai? Beraz, isa gehi bat, zati lau, eta I ken iru, zati minus bi, parametroa bakandu dugu bietan eta berdindu egiten dugu, sortze dago jarraitua. Jarraitutik pasatu beharko da ekuazio implizitutara. Vale? Orduan, implizitutara pasatzeko egiten duguna da biderketa gurutzatua. Bai? Orduan, minus bi bider izagei bat, bardin lau bider iken iru. Bai? Beraz, kasunetan daukagu bi izaken bi, bardin lau I ken amabi, pasatzen badugu gai guztiak atal batera, oraingo honetan pasatuko dut bigarren atalera, danak positiboak bihurtzeko. Orduan daukagu bi isa gehi lau I ken amar, bai, berdin 0. Eta ikusten dudanez, gai guztiak bider bi, bi ateral dugula biderka gai komuna, ekuazio baliokide bat aterako dut, izango dala isa gehi bi I ken bost berdin 0. Bai? Honek bi ekuazioak baliokideak direnez, geratzen naz R-zenarekin edo, bai? Orduan hau izango da R zuzena. Bai? Eta orain konparatuko dugu R zuzena S zuzenarekin. Bai? Orduan, biak implizituetan badagoz, A, B eta C koefizienteak konparatzen badoguz, jakin aldogu zer relazio dagoan bi zuzenen artean. Orduan, A, B eta C izango dira R zuzenaren koefizienteak eta A', B' eta C' izango dira S zuzenarenak. Arrazoiak kalkulatuz eta aztertuz ia proportzionalak diren edo ez, bai? Bete alda edo ez, vale? Jakingo dugu zer relazio dagoan euren artean, bai? Lehenengo diapositiban aurreko taulan ikusi dugun bezala. Bai, orduan kasu honetan, ateratzen dugu R zuzenaren koefizienteak bat, bi eta minus bost, eta berenak bat, bi eta minus zazpi. Vale. Orduan, daukaguz, hiru arrazoi, lehenengo bi arrazoiak berdinak diraz, beraz proportzionalak dira, eta hirugarren arrazoiarekin ja ez da betetzen proportzionaltasun hori. Bai. Orduan, kasu honetan, bi zuzenak esaten dugu paraleloak direla. Paraleloak. Bueno, hau ikasi aldot buruz, baina nik uste dut errezagoa edo bintzatu lertu behar dugu zergaitik da hau, bai? Orduan, daukaguna dira R zuzenaren A eta B koefizienteak dira bere zuzenaren vektore normalaren koefizienteak, bai? Eta S zuzenaren koefizienteak bat eta bi dira S zuzenaren A, B eta B koefizienteak. Beraz, konparatzen ari garena, A eta B koefizienteak konparatuz ikusten ari gara proportzionalak direla bi vektore normalak. Bai, proportzionalak dira bai, baina gero zerekin ez da betetzen. Beraz, ekuazio berdinak ez dira. Beraz, paraleloak dira. Bueno, paraleloak direnean, urrengo gauza eskatzen dozkuena izaten da ze distantzia dagoan euren artean. Bueno, orduan kalkulatu behar dugu orain bi zuzenen arteko distantzia. Bi zuzenen arteko distantzia kalkulatzeko benetan kalkulatuko duguna formulan da
puntu bat eta zuzen baten arteko distantzia. Orduan, badaukaguz bi zuzen paralelo, R eta S, eta hartuko dugu P puntu bat R-en dagoana. Eta kalkulatuko dugu puntu horretatik S zuzenara dagoan distantzia. Hori da formularen bitartez kalkulatuko duguna. Horretarako behar dugu puntu bat R-en dagoana eta S zuzen bat implizituetan. Bai? Eta formula hemen dago. Bai? Eta orduen formulan ikusten duguna da ordezkatu egiten dugula ekuazio implizituan isa eta iren ordez idatziko dugula puntuaren koordenatuak. Bai? Balio absolutuarekin doa, distantzia beti positibo izango dalako, eta zatitu egingo dugu, azkenean implizitan agertzen diren A eta B koefizienteak direla vektore normalaren koordenatua. Bai? Beraz, zatituko dugu normalaren moduloagaz. Bai? Hori izango da. Bueno, goazen egitera. Orduan ipiniko dugu. Distantzia P puntutik eta S zuzenara izango dela. Idatziko dut hemen azpian zuzena da isa gehi bi I ken zazpi berdin 0. Eta puntua da kalkulatu behar dugu R zuzenaren puntu bat. Bai? Eta ezagutzen dugun ekuazio parametrikoa ikusten dugu amentze daukagula puntuaren koordenatuak. Bai? Hauze puntua betetzen da T parametroa 0 denean. Bai? Bestela hartu aldugu edozein puntu bat T-eri balio bat emon eta hortik aterako geunke beste puntu bat. Bai? Gure kasuan hartuko dugu minus bat iru, bai? Eta orduan egiten duguna da minus bat ordezkatu izan eta iru ordezkatu bin. Bai? Hau da, puntuaren koordenatuak ordezkatu ekuazio implizituan. Bai? Beraz, lortuko duguna izango da minus bat gehi bi bider iru ken zazpi. Eta hori balio absolutuarekin. Zati vektore normalaren moduloa. Izango da azken baten A karratu gehi B karraturen erroa. Beraz, bat karratu gehi B karraturen erroa. Beraz, daukaguna da minus biren balio absolutua zati erro bost. Bai? Beraz, bi erro bost edo arrazionalizatu egiten badugu, bai, biderkatzen badugu erro bost, zati erro bostagaz, bai, beraz, distantzia izango da bi erro bost, zati bost unitate. Bai, ipiniko dugu unitate, ez dakigulako metro, zentimetro, edo zer den. Bai? Hori da, distantziaren kalkuloa. Bueno, bigarren kasu honetan daukagu ekuazio bat esplizituan, bai, non I berdin M isa gehiene, bai, behar bada ez dugu hain argi ikusten, daukagulako zatik bakar bat, baina hau deskomposatu daikegu ipinten minus bost izabiren ken bat biren. Vale? Eta bigarren ekuazioa, ekuazio jarraitua da. Bai? Kontuz ekuazio honetan, ekuazio jarraituetan, badakigu isa eta I positibok izan behar direla, beraz, ekuazio honetan minusi agertzen danez moldatu egin behar dugu. Bai? Orduen, kasu honetan, ateratzen badugu minusa kanpora, bai, kasu zatiki hau izango litzateke minus I gehi zazpi zati bost, bai, minusa ateratzen, orduan geratuko zen I ken zazpi zati minus bost. Bai? Beraz, ekuazio jarraitua, azkenean S izango zen isa gehi iru zati bi, bardin I ken zazpi zati minus bost. Bai? Beraz, ez dugu hartzen dagoan bezala eta erabiltzen dugu moldatuta. Vale. Posizio relatiborako, badakigu azkenean konparatu behar dugu zala norabide vektoreak, edo vektore normalak, edo maldak. Bai? Aukeratu nahi duzuen modua, bai, orduan hemen bide desberdinak hartu daikeguz, bale? Nik hasiera batean, hau, ikusten dodanez ekuazio esplizituan, bueno, pues, aterako dut S zuzenean bebai zein dan bere malda, bai? Ze R zuzenan, badakigu bere malda, dala minus bost biren, bai? Orduan, konparatuko dodaz maldak. Orduan, S zuzenetik ateratzen dodana da norabide vektorea, bale? Izango litzatekela, bai, sendatzailean agertzen diren zenbakiak, beraz, 2 minus bost. Eta 2 minus bostekin ateraldugu maldaren balioa, dala D azpi bi zati D azpi bat, beraz, minus bost zati bi. Bai? Malda, badakigu D azpi bi zati D azpi bat. Beraz, konparatu egiten dodaz, honek bi maldak eta ikusten duguz berdinak direla. Beraz,
M azpi R eta M azpi S berdinak badira, euki daikegu bi zuzen paraleloak edo berdinak direnak, bai? Orduan modu desberdinetara egin daikegu egia esan, bale? Bata izango litzateke, hartzea R zuzenaren puntu bat eta ordezkatzea beste zuzenean. Baldin eta badago, zuzen berdinak dira, bestea paraleloak dira. Baina nik egingo gauza errez bat. Egingo dudan izango da, S zuzena moldatu esplizituetara. Vale? Eta esplizituetan, konparatu egingo dudaziak bi ekuazioak berdinak diren. Vale, orduen, egingo dudan izango da, S zuzena jarraituan dagoela, egin biderkata gurutzatua, vale? Eta bihurtu implizituetan, beraz, -5 isa, ken 15 berdin bi i, ken 14, eta -5 isa, eraban dana, bakandu i, beraz, hemen izango zen -1 zati bi, berdin i. Beraz, i berdin, -5 isa biren, hor ikusten dugu malda, ken bat biren. Beraz, hau da S zuzena. Eta orgoian dekogu R zuzena. Eta ikusten dugu biak direla bardinak. N jatorri koordenatua bardina da. Beraz, dekoguna dira bi zuzen, bardinak bat datozenak edo kointzidenteak. Bat datoz. Beraz, R eta S. Biak.